izen handi ekarri nahi izan ditugu gogora, Jokinena eta Aitorrena, Jonek aipatzen duen bezala. Biak ere punta-puntako bertsolariak izan ditugu edo ditugu gaur egun ere, eta horretara heltzeko lan eta esfortzu asko egin dituzte, eta hain zuzen hori guztian nolabait eskertzeko asmoz, esker honeko egitasmo bat jarri dugu martxan, eta gaur hemen gauden talde eta erakundeek pixkat horren antolaketan edo diardugu, ez dut aipatu hasieran, egitasmo honen antolatzaile udalaz gain Almengo Bertso Eskola, AEK Euskaltegia eta Ilurri komunikabidea ere badabil horren antolaketan. Orduan, pixkat horren zehaztasunak edo jakiteko, Josemik azalduko dizkigu. Bai, azkenean, pixkat soaz da horretik mendi luzera ekimen honen barruan, hiru ekintza edo hiru ekimen antolatu ditugu apirileko lehen asterako. Alde batetik ostegunean, hilaren hiruan arratsaldeko 8etan, mokau baten inguruen edo handeiko bertsolaritza eta bertsolazaletasuna inguruko solasaldi bat edo antolatu dugu, Errekaburu elkartean. Eta, helburua da pixka bat, handoainen aurreko mendetik ona izandako bertsolari eta gai jartzaileen inguruko pasadizuak eta pixkaten gogora ekartzea. Larun bateako, hilean bostako alde batetik, aitortza ekitaldia bera izango dugu, Basteroko erakusketa gelan, atxaleko 7etan, eta helburua edo pixkat izan da, herriak bertsolaritzan egindako ibilbidea aitortzea, bai Jokin Zabali eta bai Aitor Mendiluzeri, ekitaldi xume batekin. Ekitaldi hau ere ireki izango da, eta gaina konbidatu nahiko benituzke Antingo herritarrak bertaratu daitezen. Eta ondoren, atxaldeko 8:30 aldea, bertso afaria izango da Basteroko ekitaldia eretan. Egun lagunentzako afaria prestatzeko asmoa daukau, eta sarrerak salgai daude, bai Urkiola tabernan, bai Erkaintza liburu dendan, hemen udaletxeko ataria zerbitzuan, eta AEK Euskaltegian. 20 euroren truke daude sarrerak, eta hemen azpimarratu nahiko genuke berez afaria prestatu behar dugunez eta martxoaren 28-erako martxoaren 28-an amaituko dara sarrerak erosteko epea, eta joateko asmoa dutenei eskatu nahi diegu mesedez sarrea alik eta azkarren eros dezatela. Eta bertso afariaren barruan, pixkat saiatu geha Jokin eta Aitorrekin plazetan iberidean beste bertsolariak biltzen. Eta, batzu konfirmatuta dauzkagu, bertan izango diala, besteak beste Maialen Lujanbio, Mikel Mendizabal, Bilate Llerria, Unai Agirre, Jon Sarasua, Jesus Mailazu, eta beste batzuk ere. Baditugu, beste batzuk ere igual etorriko dianak, baina horretik konfirmatu gabe dauzkagunak. Eta, asmoa da, garai hartako bertsolarik bildu, eta, bereien artean batez ere lagun arteko saio bat edo aurrera eramatea. Eta, bat artean izan liteke beste sorpresan bat edo beste, baina, momentu zoi isilean horreko.